Gizarteko beste pertsonak bezala, ezerik gabekoek itxialdian leku segur batean bizitzeko aukera izan behar dute, eta duintasunez bizitzeko aukera izan behar dute, beraz, gure lana zentzu horretan hori eskaintzea izan da. Azken finean gure lana ez da asko aldatu zentzu orokorrean behintzat, azken finean honen aurretik orain eta ostean pertsona hauek beraien bizi proiektuetan akonpainatzen ditugu. Egia da, egoera honen barruan apur bat aldatu egin dela euren nahiak desberdinak direlako, ezin dira kiroldegietatik atera eta ezin dituzte gauza asko egin, beraz, gure lana han egotea, eurekin hitz egitea, jolastea, eta euren nahietan akonpainatzea zentratu dugu.